Lizarran gaude, Uztaldi Baratza Ekologikoen lurretan, sasoi honetan zainzuri dauzkagu pil-pilean, eta gonbidatzen zaitut ezagutzera. Bueno, pues hemen ikusten duzuen bezala, zainzuri jara badakagu, hau dura 2 urten landatu genuen, hemen ikusten dezakegu hemen landare bat dago, hemen beste bat, eta hau patata baten bat bezala, behan dago energia erreserba, esango du nuke. Landarea berak geroz eta gehiago moztu, geroz eta seme gehiago botatzen ditu. Zainzurien sasoia, eguraldiaren arabera, baina martxo bukaeran edo apirila hasieran, lehenengo guzkizpikin, eta juten geha San Fermin aldera, ekaina bukaeraren aldera, gero ja bero handia egiten dunean, usten diogu landarea gora egitea. Eta landare berosotasunean sortzea. Zertako, landare hori energia berriz ere jasotzeko, sustraietara eramateko, gero negua datorrenean landarea hiltzen da, hotzagatik, eta gordetzen da erreserba lurrazpian. Eta erreserba hori izango da hurrengo udaberrian izango ditugun zainzuri berria. Zainzuri garaian jasoaldiak astean 3 egiten dugu eguraldiaren arabera. Behin moztuta, hurrengoa datorrena 2 egunetan badagoia jasotzeko. Orduan 2 egunetan behin pasa behar dugu. Mosteako orduan zainzuria beti lurrazpitik moztu behar da. Hau landarearen osasunerako oso garrantzitsua da. Lurra sasoitsu mantenduko du mozketa hori. Zelaian ez dugu kontuan hartzen du zera, baina hortako daukagu teknologia hau. Honeaka sartzen ditugu gutxinaka, punta barrura, zen ez duguna nahi da punta moztea, baizik eta zutoinak. Eta hemen, berdintzen ditugu. Eta hori izango genuke prestatua zainzuriak guztia tamaina berdinean. Niretzat zainzuria jateko modurik onena plantxan da. Plantxan buelta-buelta, gatz pizko batekin, eta Nafarroako altxorra. Zainzuri berdea eta txuria. Zer berdintasun dago? Landarea berdina da. Aldatzen den bakarra, bada landarea lantzeko modua. Landare hauek uzten diegu eguzkia ematea, igotzen dira, eta orduan fotosintesia egiten du zainzuria eta berdea jartzen da. Eta txurietan zer egiten diogu? Fotosintesi hori moztu, ez? Eguzkia ikusi aurretik, plastikoa jarri, eta orduan txuri mantentzen dira lurrazpian. Hemen dazkagu zainzuri txuria, gaur gauean jasotakoak, geroz eta lodiagoak, gehi ordaintzen dira. Eta beste aldetik, zainzuri berdeak, jendea gehiago gustatzen zaiena dira, finak, ez? Berdeak ez ditugu zuritu behar, baina txuria bai. Hauek asko lan gehiago ematen dute, hasieran gauean lan egin behar dezulako, plastikoarekin lan egin behar dezulako, eta beste hauek adibidez, zuzenean zela hilera jun eta eguneko dozein momentutan jasotzen ditugu. Oso ohikoa da kontserban zainzuri txuria ikustea, baina hauek ere oso ondo balio dute kontserbarako. Hauek ere gozten dira, potetan sartu eta urte osorako izan ditzazkegu sasoiko zainzuri hauek. Joseba, oraindik sasoia luzea daukagu, gurekin nahi dezunean zainzuria jasotzea etortzeko.